Espainiako Auzitegi Nazionalak azaroan hasi nahi du egunkariaren kontrako epaiketa. Euskarazko kazetako langile izandakoak gaur batzartu dira Andoainen Gipuzkoa, epaiketa prestatzeko eta gizartea mobilizatzeko asmoz. Ondoren elkarretaratzea egin dute, egunkaria libre lelopean. Egunkaria auziko sumario nagusian 5 lagun epaituko dituzte. Joan Mari Torrealdai, Martzelo Otamendi, Txema Usmendi, Zabir Oleaga eta Iñaki Uria. Garbi daukagu guk zer egin dugun, guk egunkari bat egin dugu, diru gutxikin eta lan handiarekin, eta hori da gure pekatu bakarra. Orduan guk horrekin aurre egin behar dugu, eta hemen egondan guztia euskararen eta euskal kulturaren kontrako zea bat izan da. Bai itxiera, bai torturatzea, eta baita ere epaiketakin aurrera segitzea. Orduan horrei aurre itea tokatzen zaigu. Hor tesi oso badago, euskararen alde egiten dian gauzen kontrako tesi polizial oso badago, eta gure ustez hori atzera bota behar da. Aukera bakarra olako egoeretan da aurre egitea, eta honek guri lan ekarriko dugu, orain defensa idatzia prestatzeko lan izango da, eta jende honi esker, gure langile hoiei esker, bestelako ekimenak eta baita ere egiteko aukera. Ze kontu atera, gu azkenian 5 lagun gaude epaiketa honetan, ekonomikoa ere mugitzen hasita dago, hor beste 8 lagun gaude, baina guk ez dakau erakundeik, ez gaude herritan, ez orduan alde horretatik eskertuko ditugu eta bintzat dei bat ere egiten diagu jendeari herritan eta aldun tokitan mugitzen hasteko. Normalian Auzitegi Nazionaletik gauza honik ezin duk espero, hori da nire ustez herri honetan ondo ikasita daukagun ikasgaia. Behin epaiketara junda, beti uste dugu hemen batzuk egin zuten guztia eginda gero, egunkari bat itxita gero, hainbeste jende atxilotuta gero, torturatuta gero, ez diala geldituko ezer gabe, zerbait beharko dute bere burua zuritzeko. Eta hori estatu batek errez egiten ditu.